argi dago euskarari gabe ez garela, orduan ez dakit, bide horretatik gaur egun eskualdean sortzaile ezberdinak daude eta bar gazteak eta ikusi da joera bat dagoela bereziki euskara ez den beste hizkuntza batzuetan aritzeko, ez? Ze uste duzue bideratzen duela edo bultzatzen duela horrek? Uste dut jalen horrengako batzuk aipatu dituzuela, baina... Sorkuntza munduan konkretuki edo orokorrean? Bai, sorkuntza munduan eta gero ere bista orokorra ematen baduzue, zoragarri. Azkenean kontuan hartu behar da bakoitzak sortze prozesu bat hasten duenean zein den bere asmoa. Eta bere asmoa bada Latin Grammy bat izatea, ez du euskeraz hasiko bere karrera. Hasiera batean pentsatu daitekelako izan dezakezun proiekzioa txikiagoa izango dela, ez? Eta asmo horretatik abiatuta, zure helburua bada aitzitik eskaintzea teknomusika euskaraz, orduan egingo duzuna izango da helburu konkretu horretatik abiatuta horrelakoak egitea, ez? Eta gaur egun ez dakit zeintzuk diren gazteon helburuak, edo gazte sortzaileen helburuak, baina sortze prozesua demokratizatu den aldetik, ez? Nik nire etxean sortu dezaket soinutxo artelde batekin eta ordenagailu batekin, igual ez estudio handi baten kalitate baten kanta bat, baina sortu ditzake kanta, eta gazteak sortzen dituzte kantak haien etxeetan, ez? Eta hori demokratizatu den aldetik, bakoitzak individuo bakoitzak bere helburutik hasten du bere karrera edo bere sortze prozesua, eta horre kontuan hartu beharko genuke ea gazteok helburu duten gainontzeko publikoari edo gainontzeko gazteei edo dana delakoari euskaraz eskaintzea haiek sortzen dutena. Nik horri gehitzeko hori, ondo dago guk helburu hori izatea, baina helburu horrek izateak ere guri zer eskaintzen digun, hau da. Gazte batek ze eskainiko dio gazte horri euskaraz sortzeak, ez? Nik uste dut hor dagoela benetan arazoa, eta horrengatik borrokatu behar dugula, ez? Hau da, nik zer irabazten dut edo zer lortu dezaket nik euskaraz eginda tabernan edo kalean, ez dago edo lanean, ez? Oraintxe bertan, eta hala dela uste dut, garrantzi gehiago ematen zaio ingelesa jakiteari edo ingelesa menperatzeari euskara menperatzea baino, ez? Nik uste dut horre arazo bat dagoela, ez? Eta hor tematu behar gara edo hori borrokatu behar dugu, ez? Euskaraz hitz egiteak, euskaraz sortzeak, euskaraz bizitzeak abantaila izatea, ez? Edo zerbait onuragarria ekartzea guri, ez? Sortzaileei edo dena delakoari. Justo zentzu horretan kanpaina txiki bat egin dugu gaurko deialdira jendea edo gazteak batzeko, eta egin duguna izan da Mats eta goiatze sortzaileak euskarazko kanta batzuk gaztelaniaz kantatu dituzte, eta horiek sareratu ditugu, eta harridura batzuk bai sortu direla sarean. Eta berriki bukatu dugu euskaraldia, eta paraleloki gazte euskaltzaleon sareak antolatu du gaztealdia. Orduan ez dakite horren inguruan zer aipatu duzun. Lehen ere pixkat aipatu ez, gaztealdiaren helburutzat markatu genuen hori. Euskaraz bizi bai, baino ze oztopo topatzen ditugu, ez? Askotan saltzen digute euskara egitea autu moduan, eta egin batean bai, egia da gure partetik ere jarri behar dugula, baino horrek ere oztopo batzuk ditu, ez? Hau da, nik euskaraz egin dezaket, baino iristen naiz unibertsitateko sarrerara, eta ezin dut bermatu ulertuko nautela edo dena delakoa, ez? Pixka bat hor jarri nahi genuen enfokea,
Eta, bueno, aurten aurrekoarekin alderatuz nahi genuen pixkat zabaltzea ez, eta parte hartzea gazte orok edo gazte mugimendu orok. Eta zentzu horretan, bueno, igualan pixkatan kamotz geratu da, ez dut esango arrakastatxo izan dinik, baina, bueno, aletxoak jaso ditugu eta nik uste dut erantzun bat ere sortu duela, pixkat zabaldu dela behintzat guk egindakoa, hainbat puntutara iritsi gara, unibertsitatetara ebe bai, eta bueno, valorazioa alde batetik positiboa, ez nahiko genuken beste, baino positiboa egingo genuke. Eta bueno, hori izan pixka dinamikaren helburua, eta uste dut behintzat adibidez aurkezpenak egiten bai iritsi gara leku estrategikoetara, guk egindako ekintzetan edo ekintzek ere zabalpena izan dute, iparraldera iritsi ginen, eta pixkat zonaldeka ere zainduz hori, pixkat zainduz lekukotasun hori, eta bueno, egun gogorrak izan ziren pixkat, baina valorazioa nahiko positiboa egiten dugu, eta bueno, aurrera pausuak emateko ere oinarri polita dugula uste dut, eta bueno, aurrera begira jarraitu beharko dugu, baina ongi. Zeintzuk uste duzu direla ditugun gazteok euskararen inguruan ditugun ahulesiak eta indarguneak? Bertsolaritza bezala, Ja. Venga, ofizioka. Ahulesiak eta indarguneak. Bai. Ahulesiak igual hasiera batean komentatu bezala, hori, emandatzat hartzea, esan nahi dut, eskolatik jasota eta edo ja adin batetik gora ia gehienok eskolatik jaso dugu euskara orduan hori emantzat ematea eta hortik aurrera ez egitea aurreragoko edo lanketa sakonago bat ikusteko hori, bizitzako esparru askotan arazoak ditugula eta violentzia egoerak pairatzen ditugula, ez? Hori nik uste dute izango litzatekeela ahulesietako bat. Eta indargunea, kolektibizatzea. Nik uste dute indargune bat dela aukera izatea eta kontziente izatea, ez dakit guztiak kontziente garen, aukera bat dugula biltzeko eta gure indarra bat egiteko, ez? Aitorrek asaltzen dituen taldeen bitartez. Nik horiek ikusten ditut ahulesi eta indargune nagusi bezala, baina igual pensadita bat emanez zer gehiago aterako litzateke. Bai, eskola ere sartuko zenuke ahulesia, ez? Euskara lotzea eskolarekin? Ahulesia berez ez da, ze jente askok eskolaren bitartez bakarrik jaso dezake euskara. Haien inguruan ez dutelako beste eremurik euskara jasotzeko. Baina bai egia da, ondorioetako bat etxegarriak proiektuan atera zena izan zen hori oso, eta euskarari buruz hitz egiten denean oso ohikoa da hitz egitea, euskara eskolari oso lotuta dagoela eta esparru akademikoei, ez? Eta hori ona da, esan duan bezala, euskara jasotzeko era bata eta oso era zuzena, baina aldi berean, adibidez neska mutila eskolatik atera eta ikusten dut ez dutela beharrezkoa euskaraien komunikaziorako eta askotan ere guai dela euskaraz ez hitz egitea, ez? Orduan aldaketa hori Aitorrek esaten zuen bezala, ikusiz euskarak zer eman diezadekaen niri, ez? Individuo bezala. Eta hori da, pixka bat dibagatuz. Nik lehen esandakoaren
harira jarraituko detez, zer ematen digu guri euskerak, nik uste dut hor dagoela ahulezi nabarmenena, ez? Nik euskeraz egiteak zer suposatuko dit. Onurak, kalteak, berdin, ez dakit, askotan hori, exigitzen dugu igual oso errez, venga, hitz egin zatzu euskeraz, ez dakit zer, baino, ez dakit, kanpotik etorriketako norbaiti zergatik ikasiko du euskara, ez badio ezertarako balioko, ez? Komilen artean, kakotxen artean. Nik uste dut hor dagoela arazo handiena, ez? Goazen benetan euskarak balio duela demostratzera, goazen benetan balio bat ematera hizkuntz horri, eta hortik abiatuta lortuko dugu jendeak bere joerak aldatzea, ez? Gero, ahulezi moduan ere bai, ez dakit, gero eta mundu globalizatu batean gaudela esatea, ez? Testuinguru asko aldatu da, eta mundu honetan hizkuntza txikiek, gauza txikiek, kultur txikiek ez dute kabidarik eta gero eta gutxiago. Orduan, benetan gure lana da hori borrokatzea, ez dakit, Netflix bezalako plataformetan euskara egotea, hori aldarrikatzea, izan ere hori kontsumitzen dute gazteenek, ez? Igual garai batean referenteak bai zirela gure ingurukoak, gure baino nagusiagoak ziren lagun hoiek edo auzokide hoiek, gaur egun referenteak zoritxarrez edo ez dakit nola esan, Instagrameko famosilloak direla esango nuke, eta ez da, edo igual badago, baino ez dugu indartzen. Baina esango nuke ez dagoela edo ez dakigula ez da dagoenik euskaraz hori egiten duen erreferenterik. Orduan, nik uste dut ez jakintasunetik hitz egiten dugula ere bai, agian badaude sortzaileak seguranski horretan, eta horiek indartu beharko genituzkela, baliabideak emanaiei, baliabideak ematea aldarrikatzea be bai, eta edo ez badaude sortzea. Nik uste dut hor dagoela gako garrantzitsu bat, eta hori borrokatu beharko litzatekeela. ETB2, ETB bat, oreka bat bilatzea ez, ematen zaien diruan adibidez, edo itzultzaileei, euskarazko itzultzaile horiei ere dirua bideratzea horretara, ez? Guazen benetan oinarriak jartzera, gero ja etorriko da ohituren aldaketa hori, eta jendeak bere joerak aldatuko ditu, baino guazen zerbait eskaintzera ere bai, guazen erreferenteak sortzera, guazen euskarari behar duen balioa ematera. Hori da. Gaurkoan etorri bildu gara Aiaraldean daukagun, euskararen arnasgune txikietako batean, faktorian, eta hemen ere taberna daukagu. Eta, taberna honetan gaurkoan, badirudi bertsolaritza dela, taberna honetan, barra librea duzue eskatzeko, euskararen etorkizuna nolabait aurrera egiteko edo bideratzeko. Zer eskatuko zenukete? Barra libra duzue euskarari eskatzeko nahi duzuena. Nego duzu ni, hasiko naiz, etarri naizela busean. Galdera honi bueltak ematen. Irakurri dudan lehenengo gauza etorri zaidana da, euskara eskatzekotan, euskara guztiz normalizatua izatea, ez? Japoniera izango balitz ezala, Euskal Herrian ere euskara hori izatea. Eta gero, esan dut, bai, baino goazen ere hori lortzerako bidea disfrutatzera, ez? Eta esan dut, eskatzekotan, eskatuko nuke gazte edo ez gazte guztiak, ez? Herri hau kontzientzia bat piztea herrian, eta guztiak norabide berean egotea, ez? Eta horregatik, bidea ere, hori lortzera bidea ere disfrutatu alizateko. Hori da bururatu zaidana, baina bueno. Eske lapurtu dit. Erantzuna broma da. Ez, baina egia da,
holan oso zuzen eta oso gogor, ez diodalako inoiz nire buruari horrelakorik planteatu. Azken finean, beti kokatzen dugulaiko gure burua, borroka guztietan, borrokan, eta beti kontra, eta beti hor resistentzia baten kontra, orduan, jode, barra librearen kontua etortzen zaitu oso handia. Zerbait eskotzeko eta, dena, hori, edabide publikoetan, hor, berme bat eukitea, edukiak eukiteko eta kalitatezko edukiak eta komunikazioa eta bar euskeraz eta esparru guztietara zabalduko nuke, ez dakit autobusera igo eta pikatzen didanak, ez dakit jakitea, baina horretarako bidean zuk esaten duzuna, ez? Sortu behar ditugula guneak hori aurrera ateratzeko eta seguru ez dela barra libre baten bidez izango. Bai, bueno, amaitzen goaz eta eskatuko dizuet pixka bat ateratzeko argazki bat egoerari, euskararen egoerari. Ze momentutan gauden eta orokorrean, edo nahi baduzue bi argazki atera, ere aukera duzue, bat mugimenduan dauden gazteei, eta beste bat, besteak ere mugitzen dira, baina bestera batera. Hoiei. Vale, hori, lehen aipatu dut, eta, bueno, hori, belaunaldi bezala igual bai pausagune batean kokatzen dudala euskararen gaia edo pixkat berakada batean, baina aldi berean ere ilusioz eta borroka grinez. Uste dute atzean ere badagoela jendea antolatuta eta antolatzen egoerari buelta emateko, eta hori ere positibotzat hartu behar dugu, ez? Askotan ere erortzen gara diskurtso oso pesimistetan, eta horrek ez dakitze puntura egiten digun onura edo ez. Orduan, uste dute baloratu behar dugula egineten ari den ahalegin edo esfortzu hori. Baloratu behar dugula, askotan ere ez dugula gehiegi baloratzen, eta merezi dutela rekonozimendu bat, eta bai, hori, pixkat testingurua kezkatuta, baina ilusioz ere, dagoelako gauza asko lortzeko eta egiteko, eta aukerak badaudelako be bai. Horrela oso orokorra den argazki bezala, badagoela instituzionaletik gutxien adierazteko nahia hor badagoela zerbait, ekintzen bitartez gauzatzen dena, eta gero ez dakigula ze puntura arte horiekin ziditzen dutenak erabileran eta normalizazioan. Hori alda batetik, bestetik gaztean iztasun oso handia dagoela. Bizitzaren edo zein esparrutan bezala, ez? Eta horrek ere bakoitzak dituen interesetan horrek eragina duela, ez? Eta gazte batzuk oso mobilizatuta daudela hainbat esparrutan, eta beste batzuk ez hainbeste. Eta polita litzatekela horiek guztiak batzea eta bide komun bati ekitea, eta gero hori aipatu bezala itxasoke jartzen zion titulua Euskolartekoa, euskara eskolan bakarrik, hori mugatuta bezala ikusten dugula, beste alde batetik eskaintza, eskaintza gutxi dagoela adierazteko, esparru kulturalean eta bar, baina nik gutxienez ikusten dut oasi txikiak sortzen ari direla gutxienez sorkuntza munduan, ez? Eta badagoela aukera
horrela izango dute, filtro barik guaia izateko euskeraz, musika munduan adibidez, ez? Eta nik hori ikusten dut, oso positiboa dela, ez? Ba, eskenean, zer ematen dite euskarak, ba, bitu, guai naiz musika egiten euskaraz. Eta hori ikusten dut, ba, bueno, gutxinaka edo kasu gutxi batzuetan hori gertatzen ari dela, ez? Orduan, ba, bueno, gauza positiboak, esain positiboak, orduan argazkia komplexua da. Nik hori esango nuke. Bale, ba ez dakite publikoak galderarik ote duen. Bueno, esperto batzuko bagina bezala. Bai. Ez dakit. Ba, bueno, bestela aipatzea ja mailingurua izten joateko, ba, bueno, ona ere gonbidatu bezala jende eta kolektibo ezberdin gehiagori luzatu geniola gonbitea, tartean Barratik Kalera, baita ere Klakeko gazteei, eta Tuterako, ba, bueno, kirol talde batzuei, ba, bertan ere euskaraz mugitzen direnak. Eta, ba, bueno, orain daukagu bideoproiekzio bat, ezta? Eta igual pues gu jaitziko gara, holan ere ikusiko duguta. Oso ondo. Komunikatuen bitartez, gure garaian euskararen egoerari buruz hitz egin nahi dizugu. Gure garaian euskara guztiz galduta dago. 2022 urtean, zuen garaian. Euskarari dagokienez, zerbitzu publikoetan gutxienezko arreta bermatzen dela